ikusten genuen formazioaren beharra. Garai hartan, oin bezala, bazegoen Leize inguruko eskola potente bat, betikoa, da gero laiko zena edo konfesionala esena gutxienez, baina horrek bere gure ustetan ez zeukan bere oinarrietan ez euskara, ez euskal kultura, ez euskal herria, mapa, ez zeukan buruen. Gauza berri baten beharra ikusten genuen. Yo comencé haciendo el primer curso de monitores y monitoras de tiempo libre, que me acuerdo que hacíamos mucho de ellos en Dima, en un caserío, y bueno, cuando estábamos allí haciendo el curso, pues Emilio y Iñaki me comentaron la posibilidad de incorporarme al equipo de trabajo de Urtxintza. Entonces, bueno, valoré que sería interesante, que era un reto que, bueno, pues que me apetecía y por eso pues, me metí en el fregado este. Gu concretamente Puerto Santa Marian, hor Afrikaren iparraldean egon zen gazte informazio inguruko jardunaldi batzuk, eta hortxe egon eduki nuen aukera elementu honekin hitz egiteko, eta hor nolabait erabaki genuen aurrera jotzea gu biok behintzat, jende gehiagokin gero, baina gure atzean bazegoen, bai Barakaldon, bai Erandion, bai Bilbon, beste jende batzuk horren beharra ikusi zutena. Eta gero Osoren gana jo genuen eta Julito, Araluze eta barra horri pesen ibilten ziren hainbat. Baita gero gazte erakundeen edo gazterian antolatua zebien erakundeko jendearekin hitz egin genuen, eta be prest eta dos, eta hor sartu ziren, holan izan zen sorrera. En aquel momento, si no recuerdo mal, excepto en mí, excepto uno, todos los demás éramos erdaldunes. ¿Por qué? Porque en el año 85 nadie, prácticamente casi muy poquita gente venía al mundo de las ikastolas. Komentatu behar da, zuzendaritza batzordean nahiko berria dela komilen artean, ez? Kontuan hartzen baditugu Urtxintzako 25 urte. Lehen gestio taldea deitzen zen, eta egia zen nik ez dut zehazki ezagutzen bertatik pasatutako mundu guztia. Badiez Susana Fernández, Txapas, Marija Podaka, Agurtzan Elezartza, Ziortza Uriarte, Iñaki Cabero, Bea Medrano, Ainize, Oiakue, pixkat denetarik, ez? 2006an hemen barne eztabaida bat eman zen, eta bertan ikusi izan zen zuzendaritza batzorde baten beharra. Handik eta denbora tarte batera, Sabide elkartearekin batera, berez plan estrategiko bat burutu zen, eta plan estrategiko horretan zuzendaritza batzordearen behar hori indartu atera zen. Oin dela 8 urte begirale ikastaroa egin nauen Urtxintzarekin, eta begirale ikastaroa bukatu ostean deitu zidatenia koordinatzaile moduan hasi nahi nuen haiekin, eta joan nintzen prestakuntza asteburura, eta bertan giroa ezagututa, jendea ezagututa, eta giro polita zala, animatu nintzen haiekin egoten. Eta holan daramatzadia 6 urte. Ni 2008 urtean hasi nintzen, Urtxintza eskolan, aukera berdintasun arloan lan egiten. Ziortza Txandiak ditu zidan, aukera berdintasun arloko arduradunak. Hori proposatzen, eraldatzen egitasmoan, parte hartu nahi nuen eta baietza eman nuen. Alde batetik oso horra, berez lantzen genituen gaiak nerabeekin batez ere oso abstraktua ziren eta agian oso sakonak nerabeekin lantzeko, eta berez gaia esen oso positiboa, ez? Agian guk bilakatzen genuen positibo, baina hori alde batera utzita oso aberasgarria, oso momentu politak bizan ditut. Ildo ideologikoarekin bat natorrelako, eta gustora nagoelako, eta ondo sentitzen naizelako. Nahikoa dira guzti horiek hemen, orduitxo batzuk noizean behin sartzeko, ez? Urtxintzak eman didana izan da hezkuntza mota ezberdin bat, ez? Unibertsitatean eta eskolan jaso duguna oso formala izan da, eta Urtxintzarekin askoz gehiago ikasi dut modu informal baten.
Negarrasko ondira berta, bai, lan kontuak, ez dakit esfortzu asko edo borroka egin behar izan dugulako, eta horrek azken finean bai negarra dakar, ezta? Baina batez ere posa, doria sentimendua posa eta harro nagoela. Horrelako proiektu baten parte hartzeagatik. Asanblada bukatutan aritu ginen, nik uste dut ez dakit afaltzen edo, eta gero erafaritik olako papatekotasun batekin nola da, mukur jolasetan ibili ginen, ez? Bata bestean gainean bultzaka, gero pijama despilieren bat, olako zer izan zen, eta oroitzapen polita, gero eratu ginen danok, eta zer oroitzu, Gasteizko oroitzu goratzen dut hainbat historia kontatzen, eta ondo, politxak, astu egiten ez diren horietako bat, ez? Ondo. Creo que Eragintza fue sobre los años 90, 91, recuerdo primeras colonias. Y sí conocí el nacimiento, de hecho, pues hubo bastantes debates si Eragintza tenía que ser de alguna manera una asociación, vamos a decir entre comillas, empresa, que pudiera conseguir unos recursos económicos para el mantenimiento de Urtxintza. Ahí hubo bastante debate porque veíamos, por una parte estábamos personas que entendíamos que en las estructuras territoriales, por decir una manera, en los barrios, en los pueblos, debían ser los propios grupos de tiempo libre quienes gestionaran todo aquello que iba saliendo, porque la institución poco a poco pues, ha ido, vamos a decir, copando esos espacios, ¿no? Pues antes no había ludotecas institucionales, no había gastegunes, pues hoy en día en todos los pueblos y prácticamente todos los barrios eso está gestionado desde la institución, ¿no? Entonces el debate que surgió fue ese, ¿no? Si Eragintza como tal era quien tenía que gestionar esos espacios o equipamientos o debían ser los propios grupos de tiempo libre de los pueblos y barrios quienes lo gestionaran. Entonces pues de una manera u otra, cada día pensando de una manera, en cada reunión se iba debatiendo y pues ahí estuvimos en el nacimiento de Eragintza. Eta ni bereziki nire lanean koordinatzaileekin lan egin izan dut, islariekin, gero barne mailan edo eskola mailan dauden lantalde desberdinekin, orduan badakizu ez daudela inoiz bakarrik, ez? Eta gauzak beti eraikitzen direla guztion artean eta guztion artean sortuz. Biok izan gara ikasleak, bera orain islaria da, ni oraindik ikaslea naiz, bigarren urtean nago. Eta Urtxintza eskolak eman diguna, ikastaroaren esperientzia niretzat oso baliagarri izan da. Hainbat alderdi ezberdina landu ditugu, eta balore ezberdinen bidez hezitzeko beste modu bat ezagutu dugu aisialdi denboran. Asteburuak oso divertigarriak izaten dira, normalean nola gazte guztiak parte hartzen dute eta iritzi ezberdinak entzuten dugunez, azkenean labur geratzen zaizkigu 8 ordu horiek eta primeran pasatzen dugu gainera. Aterpetxera edo lan joaten garenean oso ondo moldatzen gara guztien artean eta oso gustora goten gara. Yo creo que Urtxintza se ha vinculado en esa parte o está vinculada en esa parte de la sociedad, ¿no? de la gente que cree en una Euskal Herria de una manera diferente, ¿no? Y ¿por qué dura? Pues yo entiendo que sigue apostando por ello y hay gente que sigue viendo pues, que la necesidad de un proyecto de estas características esté ahí. Entonces, entiendo que ese es el motivo principal de la existencia de Urtxintza. Trabaja en el tiempo libre porque cada uno dedica su tiempo a lo que le da la gana. Hay gente que se dedica a seguir a las peñas del Atleti, otros que se dedican a hacer deporte por el parque, otros que se dedican a la APA, o parte de mi vida y de mi existencia no la entiendo sin el trabajo voluntario en tiempo libre. Ikasteaz aparte, claro, ikasten duzu bestengaldi, baina ikasketa horrekin indarra lortzen duzu zure ekintzak aurrera ateratzeko. Eskera mugimendu bezala edo ekintza multzo bezala, aisialdia lortu izan ekintza multzo bat edo funtzionatzeko era bat, hori aurrera ateratzeko indar. Cuando se tuvo que marchar Txus, nire ustez izan zen oso une gogorra, ze nire ustez Txusen pertsona edo da pertsona bat behintzat Urtxintzan oso sartuta, motibatuta, langilea, eta momentu horretan ni pentsatu nuen Urtxintzan desagertuko zela eta hori, baina te sientas en el sitio, hay que echar para adelante y echamos para adelante. Urtxintza 25 urte barru ikuste dut, nik esperot gu bezalako jende jatorra eta alaia egotea
hor barruan, eta egite ditugun proiektu berdinak eta politagoak eta osatuagoak egitea. Urtzintza guztien artean eraikitzen dugula. Eta benetan gogoa badaukat eta honetan sinisten badute, badala kriston aukera haien proiektu pertsonala urtzintzara ekartzeko eta guztion artean garatu ari izate. Nik bai ikusten dut aisialdia hezkuntzgune aldarrikatu behar dela eta hor egon behar dela. Betiko helburuak eduki ditugunak, hezkuntza zientifikoa, hezkuntza laikoa, Euskal Herrian kokatua, euskal kultura, eskidetza, hori inoiz baino beharrezkoa dira aldarrikatzea. Nik uste hortik segitu behar dela. Eta aisialdi hezkuntzgune moduen planteatu ezinbestea, konsumismo hori aurre egin behar diogu. Norabidea zein den oso argi du eskolak. Kite nagusia izan da, hezkuntza ez formalean nolabait ere prestakuntza eskaintzea, bultzatzea eta horren inguruan garatzea, ez? Badela Euskal Herrian amatatzen utzi behar ez dugun itsasargi bat, ez?